Rafael Pikabea etorbidea da Oiartzungo udalaren eskumenekoa den errepide nagusi bakarra. Mattioko bidegurutzetik hasi eta plazaraino doan bidean lan ugari egiten ari da Oiartzungo udala, guztiak ere udalaren mugikortasun planean jasotakoak. Hasteko 2 autobus geltoki egokituko dira. Batetik Mattio inguruan geltoki berria eginda eta bestetik Tolarietako autobus geltokia pixka bat igoko da, bertako zebrabidea ez oztopatzeko. Aipatzekoa da ere, gainerako zebrabideak hobetuko direla, behar diren egokitzapenak eginda eta guztiak margotuta. Pikabeneko biribilguneak ere konponketa bat behar du, eta horretaxe gabiltza bertatik pasatzen diren ibilgailuek abiadura zaindu dezaten. Tolarietako aparkalekoak egoera txarrean daudenez gero, hementxe bertan egingo da esku hartze garrantzitsuenetako bat. Inguruak txukunduko dira eta bilatzen dena da oinezko eta ibilgailuen konbibentzia eremu bat sortzea, izan ere mugikortasun planean jasota dago, bertatik oinezko ugari pasatzen dela ikastetxeetara edo kiroldegira joateko. Errepidearen zoladurak ere leku batzuetan konponketa beharko du eta hori egingo da, eta amaitzeko aipagarria aldaketa importante bat, Rafael Pikabearen azken zatia oinezko bihurtuko baita. Espaloiari jarraikortasuna ematea da helburua, bertan kokatuko da taxi geltokia eta beraz kontuan izan aurrerantzean ibilgailuek ezingo dutela bertatik pasa. Ondorioz anbulategitik gora doazen ibilgailuak Jon Oñatibiatik atera beharko dute, alegia Landetxeko plazatik. Lan hori guztiak egiteko Oiartzungo udalak 646.775 euroko inbertsioa egingo du. Eta horrela, udalaren eskumenekoa den eta herriko mugikortasunean ardatz nagusia den Rafael Pikabea etorbidea bizi berrituko da.